Kaixo, Hortore ikastolako DH-dauko ikaslegea eta egin dugun proiektua atirristakorra da. Supermerkatuko leku gehiagi hartzen zuen aztazko pixatzen denez, atirristakor bat emak eta iti eskatu zuten. Eta dena zirkuitu neumatiko du funtzionaturta. Erabilitugu materialak, egurra, hiru balula, hiru bidedun rakorrak, depositua, efektu bikoitzeko bi zilindro, pompa, plastikozko tutuak eta barilla izan dira. Eta erabilitako erramintak zerra, mailua, zerregela, zerra elektrikoa eta daratulu elektrikoa izan dira. Pompari sakatzean depositua betetzen da eta balbulan bidez atia zilindro eta juten da airea eta orduan atiak irikiten dira. Beste alde ematen badiogu, beste aldetik sartzen da airea zilindrotan eta orduan atiak itxiten dira. Ez berriz iguala izan. Eman bizkat horretik. Presio bizkat gehiago. Així.